Zer da hezkuntza? Nork erantzuten duen arabera, gauza bat ala bestea izan daiteke. Elite ekonomiko, politiko, ideologiko eta militararentzat, indarrean dauden baloreak eta jarrerak birproduzitzeko mekanismoa da hezkuntza. Nazio, genero, naiz klase hegemonikoaren baloreak eta jarrerak hain zuzen ere. Aldiz, zanpaketari gabeko jendartea sortu nahi dugunontzat, hezkuntza mundua hobetzeko prozesua da. Mendeetan zehar, eliten mesedetan eraikitako arrazakeria, patriarkatua eta klasismoa deseraikitzeko aukera. Hezkuntzak ezin du bere kabuz klase sozialak edota patriarkatua desegin. Horretarako, iraulketa soziopolitikoa eta sozioekonomikoa beharrezkoa da. Baina hezkuntzak aspiratutako giza taldeak ahalduntzen lagun dezake, iraulketa horretarako baldintza subjektiboak hobetuz. Horretan aritu dira mundu osoko hainbat eta hainbat herritar eta horretan gabiltza euskaldunak ere bai. Estatuek ezarritako oztopoen gainetik, guk ere gure urratsak eman ditugulako, eta horren adibide garbia dira frankismo garaian sortutako ikastolak, 80. hamarkadatik aurrera eskola publikoa eraldatzeko eta euskalduntzeko egindako lana, Udako Euskal Unibertsitatea sortu genuen, eta unibertsitate publikoetan euskal adarra garatu genituen. Horretaz gain, beste urrats gehiago ere eman ditugu euskal kurrikulumaren implementazioan, euskalduntzean, hezkidetzan eta pedagogia aktiboen sakontzean. Hau horrela, langileen seme-alabek hezkuntza duina izan dezaten, gogor eta sendo borrokatu dugu. Bide oparoa dugu egina, baina ez da nahikoa. Azken urteotan, arazoak eta erronkak pilatzen ari zaizkigu. Estatuetatik datorren involuzioa, euskalduntze prozesuaren mugapenak, segregazioa, sexismoa, teknologia eta balore berrien agerpena, gobernuek ez dute borondaterik edota gaitasunik arazo hauei guztiei aurre egiteko. Eta hori gutxi balitz, hezkuntza komunitatean ez dago gutxieneko adostasunik. Zatiketa eta ikamika garaiak gehiegi luzatzen ari zaizkigu. Zer nolako hezkuntza sistema nahi dugu? Garbi dugu gurea izango den hezkuntza sistema behar degula, deszentralizazioaren bidean. Horretarako estadio desberdinak aurreikusten ditugu. Udalek eta eskualdeek osatutakoa. 0 urtetik eta lanbideziketa eta batxilergora arte hezkuntza eskumena izango dutenak. 3 administrazioak, Euskal Autonomia Erkidegoa, Nafarroa eta Ipar Euskal Herria. Hauen zeregin nagusia hezkuntza sistema bera dinamizatzea, koordinatzea eta gainbegiratzea izango da. Azkenik, Euskal Herri osorako esparru komuna. Euskal hezkuntza sistemaren ardatz gisa, eskola publikoa irudikatzen dugu. Baina galdera da, zer nolako eskola publikoa? Ez baita berdina Alemaniako eskola publikoa, Finlandiakoa edota Kubakoa. Guk gure eredu propioa nahi dugu Euskal Herrirako. Frantzia eta Espainiako eredu zentralizatu eta burokratikoaren aldean beste eredu bat defendatzen dugu guk. Eskola publiko dezentralizatua, autogestionatua, herritarra parte hartzailea nahi dugu. Euskalduna izango dana, feminista, pedagogikoki berritzailea, integratzailea, doakoa, denona. Euskal Eskola Publiko Komunitarioa. Nola sortu dezakegu Euskal Herrirako nahi dugun hezkuntza sistema? Eperdian, ezarriz egun sistema duala, gainditu eta Euskal Eskola Publiko Komunitarioa sortzeko konfluentzia proposatzen dugu. Horretarako, bide bat egin beharra dago. Batetik, egungo eskola publikotik eta bestetik, ikuspegi komunitarioa duen eskoletatik. Urratxez urratx, konfluentziarako baldintza politiko eta sozialak sortu behar dira. Baldintza politikoei dagokionez, hezkuntzaren gaineko erabakiak hartzeko ahalmen osoa eskuratu behar dugu Euskal Herriko 3 esparru administratiboetan. Burujabetzarik gabe, ezin dugu bururaino eraman gure eredu publiko propioa. Horregatik,
hezkuntza burujabetza aldarrikatu eta borrokatzea izan behar da Euskal Hezkuntza Komunitarioaren lan ardatzetako bat. Are eta gehiago, Espainiako estatutik datozen involuzio mehatxuen aurrean. Baldintza sozialei dagokionez, auzolanaren kultura indartu behar dugu. Dena konponduko lukeen egun magikora itxaron gabe, etorkizuneko eredua irutea proposatzen dugu. Lehenik eta behin, hezkuntza baliabideak areagotu eta segregazio motororen kontrako premiazko neurriak hartu. Eta horrekin batera, eskolaz eskola, honako eremuetan urratsak emanez. Euskarazko murgiltze eredua, hezkidetza, euskal kurrikuluma, pedagogia aktiboak, ebaluazio ezitzailea, herritartasuna, laikotasuna, doakotasuna, parte hartzea eta gardentasuna. Badugu zer egina beraz. Eutsi diezaiogun erronkari. Eraiki dezagun hezkuntza sistema burujabea. Irun dezagun euskal eskola publiko komunitarioa.